Dardarka zeroa, kalea estatua, dardarka epaia edadiztua, emakumea gauderi alertzearen izilakoekin. Igan irtetzea, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hilako aizparen minaren oroitza, alaba emaztea manez neskatu ezaztu izena, izan zirelako. Grebara joaten diren gatik, aztira oiuka plantatzeagatik, erantzat ere uzareten engatik, mundua irotzen duzuen engatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, badaz errezkatu aldarrikatua, zama urratu arte bizirita, aztia biloz jauzi dadin, patriarkatua. Denari zuen man apurtu zeaiki, inor begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inor gelditu bat ikutuz gero, nila ikutzen gaitu. Nila izanen Judit, Marta eta Lea, nila Ingrid, Paula, Maribi, Andrea, nila izkipoitu zenuen emaztea, ni umezurtz utzi zenuen umea, ta